Bagu Mireia eta Maialen gara, eta txatxilipurdi aixialdi eta Euskara Elkartetik gatoz, eta baita herri hezitzailea eskola herritarreko lantaldeko parteidea gara. Ba, berez, ba, urte hauetan eukidago dugun esperientzia gure konta, ez, eta jendeakien partekatu, eta apur bat, ba, horren parte hartze horrek guri sortzen duzkun motivazio hori apur bat jentiai kutsatzera. Hezkuntza guretako da bizitzan daukagun prozesu iraunkor bat, ez? Eta orduen gure bizitzan pertsona eta leku ezberdinekin elkartzen gara eta horrek guretako da herria eta herritarrak sujetu hezitzaileak izango dira, ez? Eta hezkuntza azken finean eskolatz aratago doien zerbait da. Eta orduen guretako edozein eta egitasmo bia, osea proiektu biharrien guretako egitasmoa erabiltzen da, ez? Azken finean denboran iraupena daukon, ez? Eta prozesu luz siak die guretako. Eta azken finean ezinbestekoa izango da hiru zutabe parte hartzea, ez? Bai, hezkuntza, udala eta herrigintza. Eta hori, ba, espazioak oso guretzako garrantzia handia daukola, ba, hori, gero garapena mugatzen dagoelako edo kontrakua lortzen dagoelako. Bai, eta azkenean esaten dugunean aurretatik abiatzia ez dela bakarrik aurrak, azkenean itzen dugu referentzia bai emakumeak, bai elbarrituei, bai etorri berdin, etorri berrixei, ez, azkenean dana batzen dagoela, ez? Txikixenetik hasten bagare, azkenean ikuspegixa be zabaldu itzen dugu.